Arratsaldeon, mila esker hona etorri zareten guztioi. Jardunaldiari ekin aurretik ohartxo bat, jardunaldia euskeraz izango da, baina bakarren batek itzultzaile zerbitzua beharko balu, hor sarreran topatuko dituzue horretarako gailuak. Azaldu dizuegu, Oria ibaia, uholdegarritasuna, ekosistemak eta azpiegiturak, horixe da gaurko saiorako hautatu duten leloa. Tolosako udalak eta Tolosako ingurumen zentroak aste klimaren baitan antolatutako hitzordua da, eta lehen handuk aipatutako galdera edo uste horiei erantzuteko sortua. Divulgazio jardunaldia izango da gaurkoa, eta esan bezala bere helburua da ibaien inguruan egiten diren politikak ikustegi zientifiko batetatik azaltzea. Eta berak esan du, ez dugu brometarako laukotea hemen bildu, izlaria apartak, inondik inora ere, Euskal Herriko Unibertsitateko katedradunak ditugu laurak eta txandan hitza hartuko dute. Iñaki Antiguedat hidrogeologoak, Askoa Ibizete geografia fisikoan doktoreak, Arturo Elosegi biologo tolosarrak eta Naiara Balkarlos arkitekto paisajistak. Adituek hainbat gai jorratuko dituzte, uholdeekin, daragatzeekin, ekosistema eta bioaniztasunarekin zerikusia dutenak eta baita azpiegiturekin lotutako gaiak ere. Eta jarraian, handuk berriro hitza hartuko du eta kasu horretan azpimarra edo fokoa hemen Tolosan jarriko dugu. Behin azalpenak emanda, bakoitzak bere saioari azalpenak emanda, mainguru moduko egingo dugu eta euren jardunean agertu diren gaiak maikainan jarriko ditugu elkarrekin solasean aritzeko. Eta hartu gogoan, gero amaieran, zeuen txanda izango dela, azken tartea, azken 15-20 minutuak, zeuen galderak argitzeko aprobetxatuko dugu. Jakin ezazue, gaurko solasaldi hau grabatu egingo dela, hortaz interesa izango batzen dute, datozen egunetan udalaren sareetan, kanaletan eskura izango duzue. Ekin diezaiogun ba, gaurko jardunari, Iñaki zurekin hasiko gara, Iñakiri buruz gauza asko esan ditzakegu, kurrikulum oparoa bai du, ibilbide oparoa egina bai du. Esango dizueguna da hidrogeologian katedraduna dela, Euskal Herriko Unibertsitateko geodinamika sailean, eta bertan irakasle diardu 1979-tik. Zientzietan doktorea eta geologian lizentziatua da. Eusko Jaurlaritzak talde kontsolidatu gisa aitortutako hidrogeologia eta ingurumen taldeko zuzendaria da, eta segi genezakeen beste 5 minutuz ere. Iñakik bere jardunerako hauxe aukeratu duen leloa. Uholdeak lurralde ikuspegitik, eta honek balioko digu gaurko gaia kokatzeko. Iñaki nahi duzunean, zeurea da hitza. Bai, arratsaldeon besterik esan baino lehen, eta eskerrik asko sarrera horregatik eta. Lehen kasetari batekin egon gara, emetik egongo da, eta nik esan diot, uholdeen gaia nahiko, orain esaten den bezala, nahiko gai poliedrikoa da, askotan igual jendeak esan dezai, euri asko eta uholdeak eta simple, oso gai komplexua da eta hortik abiatzen naiz, hortik. Nik uste dut ondo irakurtzen dela, beraz, ez noa irakurtzera, baina hor bai beltzez markatu ditut gauza batzu batez ere, nire aria ez galtzeko, ez da? Edo, normalean ez dut aria galtzen, baina bai erlojua horregaitik eta... Uholdeak gauza gertakari, fenomeno, gertaera naturalak dira. Noe garaian ez zegoen, ez kapitalismorik, ez estabilidad. Uholdeak prozesu naturalak dira. Gauzak eta ondorioak naturalak dira. Naturatik naturara. Baina ez gaude tenore horretan. Orain dela ja denbora asko, hamarkada asko, uholdeak ja ez dira lehen ziren natur ondamen. Naizta askotan eta ohikoa da, natur ondamena, parkatu. Mundua gero eta konplexuagoa da, uholdeak ere, modu naturalean, ara gehiago, konplexuago egin ditugu, azkeneko hamarkadatan, eta gaur egunean ja, kausak esaten ditugunean, pluralean esaten dut, ze kausa bakarra ez da euria fuerte egiten duela, egia da, hor dago, baina klima aldaketagatik eta hori gero eta ohikoago izango da, eta hori ez da inaturala. Klima aldaketa esaten dugun hori ez da naturala, aldaketa kulturala da, ez da. Beraz, orain kausak pluraletan, esan da, antropikoak ere badira. Askotan jendeak uste du gauza bakarra, euri asko, eta parkatu, baina euria ez du egiten
hor ere, baina ez du egiten Oria ibaiaren gainean, egiten du Oria arro osoan. Horren, pluralean esaten dudanean gauza, kontua da, zergaitik hain arin joan ura, mendipuntatik, mendiegaletatik eta Oriara. Arazoa ez da Orian hasten. Nolabait, bukatu egiten da. Naizta, ibai ondoan bizidenarentzat eta ikusi egiten duena eta Oria eta urgainezka egiten, orduan berarentzat kausa hori da, baina kausa zabalagoa da eta plurala. Bueno, azkeneko hamarkadatan, bai klima aldaketagatik, baina lehendik ere lurralde antolamendu esaten dugun, askotan desantolamendua den hori, horregatik eta areagotu egin ditugu gauzak eta areagotu egin ditugu ondorioak. Eta ez hori bakarri, ondorioak kalte bihurtu ditugu. Naturatik naturara egongo bagina, utzean, ondorioak ez dira kalte. Aldaketak izan daitezka, baina ez kalte. Kalte da, kalte soziala, kalte ekonomikoa, beraz da ikuspegi antropiko bat. Karo, hemen badago arazo bat, uholdetaz edo uholdez ari garela kausak eta ondorioak, tartean kalteak, ez dira espazio berekoak. Kalteak badakigu non bertatzen dira. Ibaiaren bazterretan, hemen Tolosa, neko puntu beltza edo gorria edo jarri nedizun kolorea izan daiteke espazioan. Baina horren kauzak, berrio dinot, azkeneko kauza da Oria. Horren atzetik badira beste kauza batzuk. Euria egiteko modua, bale, hori demagun naturala dela, baina berrio dinot, euria egiten duenean arro osoan egiten du. Eta horren kontua da zergaitik ura hain arin, hain agudo doan ubidera. Lehen baino askoz ere arinago. Eta ja hori ez da arazo meteorologiko bat, ja horre lotu behar da gu lurraldeaz egiten dugun jarduera horrekin. Ez da horregetik, Edurnek esan duen bezala, ni hemen telonero nire gaia zen, ez horiaz hitz egitera, ni apur bat urrun geratzen zait horia nire eguneroko zer hortatik, baina bai behintzat telonero moduan zazu, uholdeak hasi behar dira ulertzen lurraldetik. Hordeko zue, hori uste dut, Euskaditik atarata, hause da Tolosa, Oria da uren bideratzaile, beraz azkeneko errudun bera da, baina euria fuerte egiten duenean, arrozoan egiten du, eta hor ikusi beharko genuke, zer egiten dugun, eta zer eragina daukan horrek, ura horiaratzen, edo horiara biltzen. Beraz, arroa da euri uren biltzaile, eta horiara ur hoien parte importante baten bideratzaile. Hori da esate alez, eta hori askotan ahaztu egiten dugu, ibaia dela ondorioa. Ibaia ez da kausa, ondorioa. Naizta, berriro dinot, zure etxe ondotik eta ikusten baduzu, errua bera, gauza bera, baina bera da beste gauza askoren ondorio. Orduan, ni beti geologo modura eta hidrologo modura akademiatik eta defendatzu behar dudana eta divulgazio modura gizarteratu eta kultura zabaldu, ni beti pentsatu dut oso kultura gutxi daukagula, uren gainean eta baita ere uholden gainean, ulertu behar da ibaia dela ondorio bat. Orduan, kontua ez da ibaitik ibairako edo ibaitik ibaira egindako begirada. Arro osotik, erderaz kuenka edo esaten den hori, hortik begiratu behar dugu erreka. Eta hortik hasi behar dira gauzak ondo egiten. Karo, hemen ze gertatzen da, eta gero aipatuko da, nik ezer gutxi daki torretaz, hemen ura agentzia bota nahi duen, edo ordezkatu nahi duen zubia, eta ni ere irakurri dut, eta gero debatean, galdetuzkero, nik neure ideia emango dut, baina hemen bi gauza dira, premiazko gauzak, epe motzean egin behar diren premiazkoak, eta funtsezkoak, eta bizitzan denetan gertatzen da, askotan ez datozela bat. Funtsezkoa da ganoraz antolatzea arroa. Eta horrek eskatzen du denbora. Baina eskatzen du ere buru argitasun eta kultura, lurralde kultura gaur egun ez daukaguna, zoritzarrez. Baina premiazkoa eskatzen du bihar arratzaldean hastea gauzak egiten. Baina horrek ez du kentzen premiazkoa den hori egiten dugunean, izan gauza bat edo izan beste gauza, azpigiturekin edo, egin behar dela pentsatuz gerora begira horrek lagungarri behar duela izan funtsezko gauzetarako. Ezin dugu premiazkoari irtenbide emateman gerora begira kalte gehiago sortuko duena, ezta?
Bueno, hemen gauza bat, hemen amodioan bezala, gero eta kalteberagoa gara, atzo baino gehiago, eta bihar baino gutxiago. Eta bada dokumentu bat, azkenean ezin izan du lortu, baina M. Martin jartzen duela hor, igual ezagutzen duzu irratitik edo telebistatik, Margarita Martin da Igeldo Zentro Meteorologiko zuzendaria dena. Eta berak, aspaldian egon nintzen hemen inguruan, ez Tolosan, baina inguruko herri baten, beste mai inguru batean, eta berak esan zuen, berak egindako Urumearako zen lan bat, lan historiko bat, datuak hartu, berak esaten zuen, las inundaciones en el Urumea, eta ni berdin esango nuke, horiaren kasuan, se producen ahora con la mitad de precipitación con los años 60. Hau da, orain, sortzen dira uholdeak lehen bezala, baina orain, lehen baino, askoz ere euri kopuru txikiagorekin. Denbora berean. Horrek esan nahi du, kontu guztiak ez dira la celestialak, lurreko gauzai erreparatu behar zai, ezta? Eta hemen gauza bat ere, ze askotan eta uholdeak esaten dugunean, uholde esaten du, bai, hemen justo erreka bazterrian, ez? Bai, batez ere horri gartzen dira, baina ez dezagun astu, holako euri jasa importantiak direnean, askotan badirela kalteak ere, ibaietatik oso urrun. Eta hemen eskura eukidudan argazki bat ipintzearren, justo pandemia garaian eta egon zen Zegama inguruan, batzuk ezagutuko duzue, hor gertatu zen luisi importante bat, ezen egon kalte ekonomiko handirik edo, baina nolabaiteko kalte bai, nolabaiteko txokolatea eta sortu zen hainbat egunetan horia osoan. Hori da esateko, uholdeak direla adibiderik ezagunena, baina batez ere euri jasa handiak gertatzen direnean, neko desantolatuta daukagu larralde batean, badirela uholdeak ez diren, baina pakete berean, talde berean doan bestelako zerak. Orduan hemen datu batzu bakarri hemen ez da Foru Aldundiaren propaganda egitearren, baina askotan eta ahaztu egiten dugu uholdeaz edo uraz hitz egiten dugunean datuak behar ditugula. Gauzak ez dira uste du, nire impresioa da ez. Susmoak bakoitza bereak. Datuak. Datuak ona badira, datuen interpretazioak esan behar digu, konforme gonala ez, horrek emango dugu zein den gertatzen ari den horren errealitatea. Eta zuek ez dakit, baina bueno, hemen bakarri, horian gaudenez eta jarri dute hemen, zeretik, Gipuzkoako Foru Aldundiaren webgunetik atarata, zenbat aforo estazio diren, hau segurazko ezagutzen duzu, hau da gertuen daukazuena, aforo estazio honetan orain dela iguala 30 urte edo momentuz momentu etengabe erregistratzen da emaria, datu horiek gabe ez dago esaterik zelan funtzionatzen duen, edo zein dinamika duen horia ibaiak, inkluso azkeneko urte gutxitan eta webcam ere jarri dute, eta posiblea daukazu sartzen bazarete etxetik eta diputazio bidez eta inkluso ur gorak edo ur handiak direnetan, hor dago kamera etengabe, egunez eta gabez, behiratzen zerrari den gertatzen. Orduan hori ere datuak kulturaren parte hartu behar dira nahita nahi ez. Eta orduan, nik hemen azkeneko partean bai, ze geologoa eta hidrologoa izateaz gain, ez dakit konturatu zareten, baina persona ere banaiz. Zan nahi dut, askotan eta jendea pentsatzen du akademiakoak eta bakarri inglesez publikatzeko eta gaudela, eta garela bihotz hotzekoa, ni bentsatez, eta hauek ere, seguro. Orduan, karo, basoaz ura agentziaren webgunera eta uholden kontuan, hainbat informazio interesante, bueno, eta agertzen da, ez? Uholden kudeak eta beti agertzen da jendea. Beti agertzen da jendea, baina zelan egin benetan, esanetik aratago zelan lortu jendearen implikazioa. Eta horregatik, azkeneko honetan, nahi izan dut esan, bueno, hau bada arroa, hemen arazo asko egongo dira, urari lotuta eta lurraldeari lotuta. Arazo asko, zorua galdu, hau eta bestia dana uraren gurpil horretan, ez da? Eta orduan interes asko daude, eta interes esaten dudanean ez noa plantxarrean, esan nahi dut, interes, jatorrak ulertzekoa, baina kontrajarriak ere askotan. Eta askotan ere ez dugulako ondo ezagutzen zein den kudeatu nahi dugun hori. Eta markatu, gauzak ondo kudeatzeko ondo ezagutu behar dira. Datuak eta datuen interpretazioa eta ezagutza benetan serioa bada, hori da ezagutza. Esan nahi dute,
gauzak ez ezagunak direnean dana balio du. Gauzak ezagun direnean, eta horretan badaukagu akademiakoek, badaukagu zerreza, aurrela da, hau da kudeatu behar dena, baina jendearen partizipazioarekin, orduen amaitzeko, hori ondo dago irudia, baina esanetik eginera pasatu behar da, herritarren esku hartzea, ez gaude prestatuta parte hartzeko ganoraz. Ez persona bezala, ez gutxiago inkluso, erakundeak. Orduen hor, badago ikasteko, prestatuta gaude, galdera da, herritarrak eta erakundeak, kaltedun sentitzeak ez gaitu egiten arrazoidun. Hori argita garbi. Kaltetua izan naiz, motiboa daukazu protestarako, baina horrek ez dizu arrazoia ematen, beti, igual bai, igual ez, baina ez kaltedun zarelako. Ez gara hain jakitun, berriro dino, ezagutu behar da, batzuek badaukate behaketa faltan, eta beste batzuk, igual, badaukate taktu falta, taktu herritar falta. Eta gobernantza bide berriak behar dira, eta beste leku batzutan egiten dira gauzak, hemen oraindik ere asmatu ezinean gabiltzanak, esate baterako, ibai kontratuak edo lurraldera gileak, eta nahi baduzue gero debatean, Frantziako kasuak komentatu daitezka, azken finean ez daude hain urrun, momentuz horraino. Eskerrik asko.